Giza eta gizarte zientzietan doktorea dugu berau Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Bere ikerketa lerro nagusiak memoria kolektiboagaz, etnografiaren metodologiagaz, antropologia politikoagaz eta soziolinguistikagaz lotzen dira batez be. Eta berak egingo dauzkuna aurkezpena onakoa da entzun ondo eta kasu honetan igual askorik ez kontauko ze berak kontau behar dau. Iruinkokoa, komunitatea, denpora eta ahotsa. Berak emondako testua CBP eskura daukezue, eta hain zuzen be, Iruinkokoaren berezitasunei buruz berbetan etorriko jaku. Iruñeko aratuzte doinauteri euskaldunean, oizkanpoko denbora espazio marko bat sortzen dalako, gazten hausnarketarako, ahalduntzerako, agentziarako, eta zeuk kontatuko deuskuzun gauza horretarako danetarako. Zeurea da berbe, eskerrik asko. Esker mila. Eta esker mila udaltupeko antolatzailei gonbidapena egiteagatik. Plazer bada lehen Marinak aipatu duen Iruña moloi horren gauzarik moloienetariko bat kontatzera etortzea. Eta heldu naiz begirada batetik, uste dut zintzoa dela aldez aurretik aipatzea nondik begiratuko dudan Iruinkokoa. Uste dut iazko udaltopen aritzi bainez egon zelako, eta berak deskripzio bat egin zuen, berak kontatu zuen zer zen Iruinkokoa, Iruñeko ilauteri euskalduna, 2019 urtetik urtero errepikatu dena. Nik eginen dudana gehiago izanen da antropologiatik, antropologia politikotik eta ia zer ikasi dezakegun edo ze tresna zaizkigun erabilgarri beti ere gaurko helburua kontuan hartuta dela hiztunen ahalduntzea. Orduan, erritualaren ikuspegitik eta olako esperientziek, erritu komunitarioek eta zer eskaintzen alduten ahalduntzerako. Azkeneko urtetan, 2024tik Gazte Ahotsak, EH1, Agurtzan Elorduik zuzentzen duen proiektuan hortan ibili gara, Euskara Bideak finantzatutako ikerketa kontratu bati esker, baita ere, ari gara etnografia bat egiten, ilauteriarena, gaur aipatuko dituan batzuk behin-behinekoak dira, beraz, alde hortatik ere, hoxe ez, behin-behineko izaera izanen dute, eta, pixkat, parte hartzaile izatetik, nik 2019tik hasieratik parte hartzaile izan nintzelako, beste errol batera pasa naiz, behatzaile parte hartzaile, alegia gehiago ikerketan ikuspegitik, eta orduan, hori ere hasieratik kontatzea, uste dut, zintzoa dela. Eginen dudan, ez dizuet kontatuko zer den libertumendu bat, ulertzen duelako forontan aski ezaguna dela, bihar ere, aipatu da kabalkaden inguruan eta pastoralen inguruan solasaldi batzuk badea. Beraz, gehiago aipatu den moduan errituaren ikuspegitik edo mintzatuko naiz, bai? Antxon Lukuk bere libertitzeaz liburuan eta libertimendui buruz zerbait ikasi nahi bauzue hori bai, bada benetako erreferentzia bat, berak aipatzen du, edo berak azpimarratzen du, libertimenduek duten dimensio politiko, ez? Eta ni saiatuko naiz gaur, hortik tiraka, libertimenduek eta Euskara zentroan, ahotsa, hizkuntza zentroan duten ilauteri hauek, hizkuntza politikaren ikuspegitik edo, zer ekarpen edo zer interes izan dezaketen. Berri horiot ez dut azalduko zer gertatzen den egun hortan, gonbidatzen zaituzte, urtero gertatzen da, ez bakarrik Iruñan, Euskal Herriko erpin desberdinetan egiten direlako libertimenduak. Josebak musikari, hasieratik musikari izan den Josebak, elkarrizketa batean aipatzen zigun, berarentzat Iruinkokoa dela, momentu hontan, hiri hontan, Iruñean, komunitate batek bere burua adierazteko duen erritu nagusia dela, Iruinkokoa. Eta nik esango nuke, eta gaur saiatuko naizena azaltzen bada, igual galduko naizelako, beraz, badazpadaia, momentu hontatik aipatuko izuet, niretzat erritu komunitarioek badute hiztunen ahalduntzerako potentzia izugarri bat. Hori da, saiatuko naizena, hainbat ibilbidetxo baten bidez defendatzen, edo argudiatzen, ez? Eta zergatik den Iruinkokoa efektiboa, ez? Edo zertan datza olako erritu komunitario baten efektibidadea. Efektibidadea esaten duanean ez da erabilgarri dela, bai, ez da lortzen duela elementu desberdinak behar bezala egituratzen helburu bat lortzeko, ez? Eta iruditzen zait
libertimenduek lortzen dute musika, dantza, bersoak, espazioa, komunidadea, audientzia bat, iritzi batzuk, sortzen dute espazio reflexibo bat, hori lortzen dutela olako errituek, ez? Eta orduan, Iruinkokoak Iruñan lortu duena da, edo ikusi dezakeguna da, Martin Segalenek aipatzen du brikolage errituala, ez? Nola, bueno, azkenean Iruñerako egin dena da, beste Euskal Herriko beste territorio batzutan funtzionatzen duten eskema batzuk, egiteko manera batzuk, Iruñera ekarri, Iruñeko maneran, eman, Iruñeko euskaran, egiten da prozesua, Iruñeko jendarekin, Iruñeko logikan, ez? Eta orduan, brikolas hori, elementu kulturalak eta erabilgarri zaizkigun, elementu kulturalak hartu eta erritual berriak proposatzea, iruditzen zait, Iruinkokoak egiten duela, edo badela adibide nabarmen bat, ez? Eta, beraz, arrakasta hortan datza, ez? Nola lortzen dugun, erritu berri hauetan, behar bezala, egituratu behar diren elementu horiek egituratzen, ez? Eta iruditzen zait, hor badugula zerikasi Iruinkokotik. Baina, interesgarri izan daitekena edo, da Iruinkokoa antolatzen eta sortu zutenek, badutela nolabait, logika bat, neguko logika edo esanen duana ez nik, baizik eta antropologia modelako tradizio klasiko bat, banatzen dituena festak neguko edo udako logikaren artean, ez? Eta guk askotan, euskaltzale munduan eta proposatzen ditugunean, egitasmo batzuk proposatzen ditugu udako logikan. Eta zein da udako logika? Udako festek dituzten logika. Dela, irekitasuna, mundu guztia gonbidatzearena, disfrutatzea, eta barrez, Iruña batean San Ferminak izan daitezke horren adibide paradigmatikoa. Baina neguko logika da neguko festetan izaten dena, eta da komunidadea trinkotzearena, komunidadea egituratzearena, iritik puskabiltzeak eta horregatik egiten dira neguko festetan, ez? Herrietatik, iritetik egiten dira ibilbidea, gure komunidadea zein den ongi eraikitzeko, markatzeko, eta uste dut, Iruinkoko antolatzen eta martxan jarri zutenek, eta egun mantentzen dutenek ere, neguko logika hori argi eta garbi badutela, bai? Azkenan bilatzen dena, bada komunidade baten trinkotzea erritu honen bidez, ez? Baina, zergatik, eta orain hasiko naiz, barkatu idazue, pixkat palabro antropologikoekin, saiatuko naizena behar bezala azaltzen, baina zergatik da interesgarri erritu hauek, edo zer da erritu hauek eskaintzen dutena. Eskaintzen digutena modu batean da, errituaren teorian aspalditik ezagutzen den liminalidaderako aukera. Eta orain saiatuko naiz azaltzen, zergatik izan daitezke, zergatik den hori interesgarri gure iritziz, iztunen alduntzerako. Azkenean, igarotze errituetan, edo edozein erritutan, badago beti, erdiko, hau ez dakit nola funtzionatzen den honek, badago beti erdiko fase bat deitzen duguna liminala. Eta espazio denbora liminal hortan, esango dute antropologo famatuek, dena da posible. Bada, espazio denbora bat non ez den gerokoa ez aurrekoa ere. Eta hori, hartuko dugu edozein adibide gisa edozein erritu, gure gizarretan gertatzen adibide tonto bat, izaiteke ezkontza bat. Ezkontza batera, aurre liminala, heltzen gara modu batean, bi persona bezala, soltero, hemen, transizioan, erritualean zerbait gertatzen da. Gaur asko zitatzen ari gara Bourdieu, Bourdiek horri deitzen dio magia performatiboa. Alegia hor, komunidade batek onartzen duen magia bat gertatzen da, zerbait gertatzen da, eta aterako gara egoera posizio berri batean. Ezkonduta, bikote zoriontsu bezala, bezaki noiz arte. Hemen gertatzen dena da, esango du Turnerrek dela honen ikerlari famatuena, hemen sortzen dena da gutasun, berak komunitas deitzen zuena, hemen sortzen da oso komunidade berezi bat. Eta, beraiek esango dute, hor sortzen den komunidade horrek baduela justuki magia performatibo hori egiteko boterea edo potentzia badagola hor edo zer gauza sortzeko, ez? Eta, guk pixkat
ikusten duguna da, ilauteriek, kasu honetan Iruinkokoak, eskaintzen duela denbora eta espazio berezi hori. Eskaintzen du denbora eta espazio berezi bat transgresiorako, subversiorako, hausnarketarako, kritikarako, bai, oso modu berezian sortzen du, hortarako behar delako musikariak, behar direlako musikariak, dantza, behar dira urteroko errito batzuk errepikatu, baina gertatzen dena da espazio denbora hori sortzen dela gure iritziz ahalduntzerako berebiziko garrantzi duena, ez? Kasu honetan gazte horien ahalduntzerako. Eta baita ere, gertatzen da ere beste modu batean, Iruinkokoa bera ilauteria bera badela ere igarotze erritu moduko bat. Bai? Hiztun asko, hemendik, bai? Ona, hiztun ahaldundura pasatzen delako, hemen zerbait gertatzen delako. Eta zer esaten diguten, edo nola kontatzen diguten haiek, zer gertatzen da egun hortan. Bai, batzutan gauza hauek, antropologoek, erabiltzitugu palabro hauek, benetan eskutatzeko, ez dakigulako songi zer den gertatzen dena, ez? Eta haiek kontatzen digutena, elkarrizketa, edo eztabaida talde batean haiek aipatzen zuten Iruinkokoaren egunaz, niri batzuetan azten zait badaudela ondorioak. Batzuetan ez daudela isunak, ez dagoela debekurik, ez dakit hau beste egun batean egin daiteken, ez? Bilabesa dela autobusa, autobusan igotzea, ate batetik sartuta bestetik atera, gidariak ez ere esan gabe, debekua ezabatzen da pixka bat, libre gara nahi duguna egiteko, farola bat igo nahi duzula, farola hori igo, balkoian igo nahi duzula, balkoira, kotxe batean sartu, bizikleta bat hartu, ez da ezer gertatu. Helburua da hori, ez, aipatzen du haizeak, hiria astintzea. Astintzen da hiria, esnatzen da. Eta goazen pixka bat espabilatzera, bai? Lo gaude, goazen begiak irekitzera, goazen buruak irekitzera. Aire fresko bat, egunerokotasun hortatik atera eta san jendeari badira beste modu batzuk, badira beste Iruña posible batzuk. Bai? Eta egunerokotasunaren hori, egunerokotasuna hori da justuki ilauteri denbora espazioak eskaintzen diguna. Eta bada, estrukturarekin, eguneroko errealidadearekin apurtzeko gaitasun hori. Bai, eskaintzen diguna da denbora espazio bat non errealidadearen efektuak ez duen, edo ez dagoen efekturik, hobeki esan da. Bai, alegia, eguneroko errutina, errealidade soziolinguistikoa pixkat jartzen den suspensoan eta guk proposatzen dugun hori, ez? Eta, ez dakit denboraz nola bien, Turner berak, batzuetan gertatzen da, egile batzuekin, urteekin, beraien idatzietan, ospin puntu bat somatzen azten dela, berak azkeneko idatzietan esaten zuena zen, erritualaren efektua gure gizartetan galdu da. Orain gertatzen dena edozein kasutan dira, esperientzi liminoideak edo esaten zuen berak. Hemen dena da merkantzia merkantilizatuta dago, hemen ja ez dago sakontasun erritualik, esperientzia barkatu liminal hori ja ez da bizitzen, ez? Baina guk ikusi duguna da Iruinkokoan eta lehen aipatzen genuen prozesu hortan, bai, magia performatibo horri esker edo potentzia liminal horri esker askok elkarrizketetan, sakoneko elkarrizketetan esaten digutela, noizbait Iruinkokoan parte hartu baldin baduzu, hori geratzen dela izaeran markatua. Ez prozesu badagolako eta pertsonai lanketa bat dagolako, azkenean identifikatzen zelako personarrekin, gero itzultzen zara errutinara, baina zara itzultzin berdin-berdin. Badago arrasto bat. Bai, gelditzen da, gorputzean zerbait, egun hortan, ilauteriaren prozesu hortan, bizitakoa, gerora ere, gelditzen dena, bai? Eta hau ez da bakarri Junek aipatzen digun zerbait, elkarrizketa guztitan agertzen da. Guk galdetzen genionean hizkuntzaren ikuspegitik, adibidez, eta zer eman dizu Iruinkokoak, haiek esaten zuten, sare berriak, jende berria ezagutzea, ahalduntzea, haiek esaten zutelako, atera bardelako plaza erdira Euskara hutsean, eta barrez. Orduan, ez da liminoidea barkatu, guk uste dugu benetan esperientzia liminal bat gertatzen dela, ez? Eta horrek garamatza azkeneko ideia batera, eta da ilauteriak eskaintzen duen, ahalduntzerako eskaintzen duen denbora, espazio, berezi, ezoiko, hortan,
bueno, iruditzen zaigu, badagoela aukera bat politika prefiguratiboa experimentatzeko, edo politika prefiguratiborako aukera bat dago, eta orain ere, palabra hau ere, azalduko dut. Bueno, azkenean, ilauteria ulertzeko, eta festak oroari ulertzeko, San Ferminak ere hola ikusten alditugulako, antropologoek ematen dituzte badaude bi korronte nagusi. Batak esaten du festa iraultzailea dela, ilauterian egiten dena dela iraultza txiki bat, eta de hecho antropologo famatu batek esaten zuen, ilauteria noizbait luzatzen bada iraultza da, bai? Festekin ere hori gertatzen da, San Ferminetan badugu adibidez, azken eguneko entzierroaren, bilabesaren entzierroa, hor batzuk saiatzen dira festa luzatzen, eta horregatik heldu da polizia hori gelditzera, ez? Orduan, festa hori izan daitezke, eta beste alde batetik, izan daitezke status quoa mantentzeko gizarteek edo gizataldek behar dituzten balbulak. Alegianik, utziko diet, Iruñean, uztailaren 6tik 14 nahi duten egin dezaten, Baskariak plazetan montatu nahi baute egin dezatela, goizeko 6etan, 7etan, 9etan, 12etan, zarata, musika, baina gero urtean zehar, hori ez da bizi dugun Iruñea, ez? Orduan, bueno, bi polo horien artean, baita ere mugitzen dira pixkat Iruñekokoan parte hartzaileek, bai? Aitorrek esaten zigun, bueno, nik uste dut, pizkatola, berak hitz egiten zuen, Iruñekokoak eskaintzen duela utopiarako aukera bat, ez? Eta esaten zuen, nik uste dut, Iruñekokoan biltzen garela beste Iruña bat nahiko genuken jendea, beste gizarte bat, euskalduna, beste balore batzuk dituena, eta horregatik parte hartzen dutela ilauterian, ez? Baina, Junek aipatzen du, Iruñekokoa astero gertatuko balitz, ja mezua ez da horren potente, alegia ezin gara iauteri kontinuo batean bizi, ez? Iauteria hortan dena da euskalduna, dena da komunitarioa, dena da berdinzalea auzolanean egina, berak esaten du, urtean egun batean badatorna asmena, askatzen duzu dena, baina inpaktu bat izateko eta benetan publikoarengan nahi dugun eragina egiteko izan behar du efimeroa, bai? Momentuan eta ez urte osoan eskura dagoen zerbait. Orduan, tensio hortan, iauteria efimeroa izan behar den, beste mundu posible bat, bizitzeko eta imaginatzeko espazio denbora hori efimeroa izan behar den, edo betikoa da hor aurkitzen duguna gure iritziz pixkat politika prefiguratiborako edo aukera. Bai? Eta politika prefiguratiboa, aipatzen dugu pixkat utopiarekin, ez da ideia kontrako bat, baina uste dugu interesgarria dela utopiarekin ondoan jartzea, pixkat ies utopiak kontatzen diguna da, badagoela hor nonbaiten imaginatzen eta desiatzen dugun mundu bat, noizbait ere, horizonte bezala, erabiltzen alduguna, ez? Eta politika prefiguratiboaren kontzeptua, hau da, pixkat jatorri politiko gehiago, anarkistatik eta mundu libertariotik eta etortzen den ideia bada, da ez dezagun itxaron etorkizuneko horizonte, helmuga desiragarri hortara, desio dugun mundua eta desio ditugun harremanak eta desio dugun Iruña eraiki dezagun hemen eta orain. Bai? Eta guri iruditzen zaigu libertimenduek badutela politika prefiguratiboa esperimentatzeko, gizarte harreman berriak, praktika horregatik aipatzen genuen politika linguistiko edo soziolinguistiko prefiguratiboa, bai, horrek bermatzen digula hori, ez? Eta azkenean, ohitura denez, holako solasaldietan, ondorio batzuekin amaitzea edo zerbait mai gaineratzea, azkeneko saltza hontan ibili garen ikerlari desberdinek, Espea Leizaolak, Samara Beltea, Agurtzan Elordu Iberak eta azken aldean izan ditugun eztabaida batzuk, eta nik uste interesgarri direla gaur ere hemen zuekin partekatzeko, ia zer ikasi dezakegun olako erritu komunitarioengatik, edo gure neo-erritu edo erritu berriak planteatzerakoan, edo beste mota bateko egitasmoak, nik uste dut Euskaraldiaren abera ere, hemen baituelako lankide hoiak, Euskaraldiarena ere parametro hauen arabera ikus genezake, ez? Alegia, ze logikatan, edo ze kontinuum desberdin hauetan,
ze logikatan planteatzen ditugu gure ahalduntzerako egitasmoak. Negu udako logikan, makrofestivalak, makrokontzertuak, Navarrarenan ez dakit gauza koloretsuak, edo neguko logikan komunidadea trinkotu, sareak eraiki, berriro ere, plaza hori sortu eta bermatu, bai, trampa da, bietarik izan barko du, segurazki. Baina proposatzen ditugun esperientzia subjetiboak alduntzerako, zer dira liminalak, alegia sakonak, arrastoa uzten dutena, gure gorputzetan itsasirik gelditzen direnak, edo dira liminoideak, dira merkantziatik eta bestetik gehiago duten zerbait, bai? Gure iritziz, evidentemente, hemen egon barko genuke, eta azkeneko kontinuma da, edo pixkat pentsatzeko gure egitasmoek askotan mintzatzen garelako epika berriez, utopiaz, azken aldian oso modan, berriro berpiztu da utopiaren, pensamendu utopikoaren garrantzia, gure egitasmoek kontinum honetan non daude. Noizbait helduko garen eta noizbait desio dugun errealidade sozial, politiko eta kulturalean eta bar, edo hemen eta orain bizitu, esperimentatu dezakegun esperientzia sakon eta desiragarri hortan. Eta uste dut hori dela. Txalo, bero bat. Orduan, bai, zuzenean orduan, paso eman. Hau ez dut kontatu, baina azken aldian badago libertimenduen, hau ere ezagutuko zuen loratze bat, Iruñean bertan, Iruñkokoa 2019an hasi zen, eta orain hasi da Iruñeko beste auzo batzutara zabaltzen, eta okerrez banaiz, orain ikusiko dugu Iruñeko Arrosadia auzoko esperientzia. Arrosadiko libertimendua, Iruñeko Arrosadia auzoan egiten den libertimendua da, inauterietan egiten dugu, eta hor auzoko zenbait eragileek parte hartzen dugu, baina batez ere Haizegoa euskara taldeak eta Oberena dantza taldeak. Eta plaza honetan egiten dugu emanaldi nagusia, eta hemen ibiltzen dira dantzariak, musikariak, bertsolariak eta zirtzilak. Berezia duena da auzo honetan egiten dela, Arrosadia auzoa langile auzoa da, euskararen erabilera ez da sobera handia, auzo nahiko erdalduna da, kultur diferenteak elkartzen dituen auzo bat da, eta beraz horretarako ere sortu genuen, ezta? Euskarak zentroa ardezan. Arrosadia auzoan, justo egun hortan nabaritzen dela inauteria euskalduna dela eta gure artean erabilera hori bultzatzen dela. Sentimendu horretan sartzen gara eta nabaritzen da. Zirtzilen artean ibiltzen garenok lagunak garela gure artean, baina normalean ez dugula euskara erabiltzen. Eta gure entxegoak dira nola momentu batean zeinetan guztiek hitz egiten dugu euskeraz, eta oso eroso sentitzen gara horretan, eta horrek ere eragiten du kanpoko espazioetan euskara gehiago erabiltzera. Libertimenduaren ardatzetako bat euskara da, eta euskaraz izatea horrek eragiten du euskararen normalizazioan, euskararen erabileran, bai parte hartzaileengan, baina baita ikusleengan ere bai. Horre, bari garela erakusten euskaraz oso ongi pasatu daitekela, euskaraz gauza oso interesgarriak daudela, eta euskaldun ez diren horiek ohartzen aldirela zerbait falta dutela, ez? Esaten dute, ulertzen dutela, eta ongi pasatzen dutela, baina seguruenik sumatuko dute falta hori, ez? Oberena dantza talde bezala beti inauterietan ateratzen genuen inauteri ezberdin bat, herri ezberdinetakoak, baina ikusia zen auzoan ez zuela eragin handirik, jende gutxi etortzen zengu ikustera, eta Haizegoa euskara taldetik bota ziguten libertimendua egiteko aukera hau. Da egia esan da geroztik inauteriek kriston arrakasta izan dute. Auzoarentzat eta dantzariontzat etzen oso motibantea olako zerbait, eta honek piztu du gure artean gauzak sortzeko motivazio handi bat, eta asko gozatzen dugu gure artean hau egiten.
polita da, plazan zaude, jendea ere ezaguna da, eta ematen dizu nola segurtasun hori antzerkian sartzeko, mahai gainean jartzen ditugu Arrosari auzoan gertatzen diren gai batzuk, agian ez direla asko hitz egiten, eta jendeari ere gustatzen zaio, jendeak hori ikustea, gure iritzia ematea, eta pixkat kritikatzea ematen diren problematikak auzoan. Eta gero badago beste konponente importante bat, edo beste osagai importante bat dela komunitatea sortzea, eta kasu honetan auzo izaera hori indartzeko balio du, auzoko jendea biltzeko, gainera plaza ere borobila da, denak elkartzen gara borobil hortan, esanen nuke bi osagai horiek direla garrantzitsuenak, euskara eta komunitatea trinkotzea. Asmoa dugu aldugun heinean eta indarra dagoen bitartean errepikatzeko. Baina ez dugu halako presiorik ere, ohartzen gara auzo bat dela, jendea ere mugatua da, eta momentu batean jendeak ez badu gogorik edo ez badugu jende aski, urte horretan ez da eginen, eta agian beste urte batean bai. Txarto bada, ezpada, galderarik baldin dago. Eskerrik asko, badugu galderetarako txandatxu bat, azkenengo energiak batu eta batemate galderarik egin gure badau gogoratu Zoom bidez txatean edo zuzenean batematek, gogoa sartu jatzu igualdantzarako. Emoten dugu galderarik ez dauela, energian zelan gabiz, berantza, larrialdi energetikoa deklaratu behar dugu. Galderarik ez badau, txalo bero bategaz agurtuko dugu, eta azkenengo saioari paso emongo dautzagu zuzenean,